Laugarren pasartea. Umeago nintzanean, berriz entzun ohi nituen zoro-zororik da pozez erotuta atzo ipuiak. Sineste nituen egia handi batzuek bezala, Peru eta Mariaren ifui farragarri da sustraigabeak. Entzunak entzunda ere, aspertu ezin nintzan, eta pakerik ematen ez nien atzo aizoai, berriz eta berriz esateko halako ipuiak. Hau da, haur guzien gaitza edo zorazuna. Orain bada, ondorik da ondorengo onik ezekarten ipui eroak hanbat atsegin ematen bazidaten, nire adinaren argia barretan sartu baino lehenago, zenbat ez dituko etzan nere bihotza irakurri nituenean gerora ipuionak. Lehenengoan entzuten nituen algaraz da pozez, aizeriaren asmo gaiztakeria da asko jakinak, bere berriketa eta jardunak. Baina azkenean irakurririk ipuiaren aterakizun da ondoren ederra da nekusanean oskol edo azalzatarra auzirik, barruan zegoen mamigosoa oroitzen nintzan erledontsuaz. Zeinek lora eder ez dira denetatik ere, atera oiduen eztia, da egin gero erlauzean abarazka edo abao haurtxoen, Espainia gozatzen dituztenak. Deritzat entzuten nagoala mutiltxo, neskatxatxo, eta nekazari askoren farra eta algara gozoak, irakurri edo aituaz ipui hoek. Da nola geroenean isildu tarrituta bezala geldituko diran ipuiaren ondoren adigarriak ekusirik. Nork esan zezakean esango dute zertara jo behar zuten ifui farra eragitekoak? Zein ederki adierazoten duten estalki ederren azpian handikiak, txikiak eta jakintsuak berak ikasi behar dituzten onak izateko bideak.